Black Friday eugeita marrera arte. Jokin Altunak bereganatu du Lauterdiko 2021ko txapela, Unai Lasori 22 eta 20 irabazi ostean. Hirugarren txapela jantzi du amezketarrak, profesionaletako 5. Final ikusgarria jokatu dute Lasok eta biek eta une erabakigarrian gehiago asmatu du txapeldunak. Aspaldiko partez publikoarekin jokatu den final honen irabazle, esan bezala Altuna izan da. Negar malkotan unkituta agertu da txapela jantzi berritan. Jokin Altuna eta Unai Laso urren. Gezki, asko sofritzeko finala, egi esan biok momentutan ondo, beste momentu batzutan tensiona duta, aste honetan esan dut hemen 9. finala lehenengo izan, eunok beti berezik die eta momentu baten ematen zuen final ondoa initzela ematen, baina gero beak tanto batzuk indizkit, da beak beti akutsi kontra jokatuen partidutan beti bukaera arte horre otela eta banekin kosta ingo ziteitela eta egi esan asko sofritut, zain nuke opari gutxi indetelako irabazitela, ez luzimenduko partidu indetelako, baina kiarri guztua nau, ze honen atzen lan asko dauta egi esan oso unkitut. Bai, hala da, azkenen, pena izugarrikin, ez, horrego naiz, hor ikusi naiz partio guztian, ez, eta egia esan, beste detaile baten gatik, galdu indut partidua, hori, zabalera eman, txokoan eman diot eta hor zegoen Jokin, eta bueno, azkenean, pena izugarria, baina, bueno, hor negoen. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez, Deustuko estudietatik ari gara, zuzenean, eta mendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, entretenimendua eta iritzearen bitartez. Azaroak 15 ditu gaur, astelena da, eta kirolekin jarraituta, atzokoan Donostiako kaleak hartu zituen Behobia Donostia lasterketak. Iaz pandemiak behartutako etenaren ostean 20 kilometroko lasterketa itzuri zen eta giroa aparta izan da edizio berri honetan. 20.000 lagunek parte hartu dute aurtengo lasterketan. Eneko Agirrezabalek txindoke atletismo taldeko korrikalari segurarrak irabazi du lasterketa. Emakumezkoetan favorito nagusia gailendu eginda, Nuria Lugeros, espainiarra. Eta kirolez gain, bestelako lerroburuak ere gaurkoan, Madrilen egun erabakigarria izango da, Moncloaren eta eragile sozialen artean pentsioen erreformari buruzko akordioa lortzerako orduan, izan ere gaur da badata limitea akordio hori gauzatzeko aiara de urreta. Bilbo, eguerdion, akordio horretarako tarterik ikusten alduzu? Kaixo, jala da, elkarrizketa sozialeko maila gaur bildu da, hau da gizarte segurantzako ministerioa, sindikatuak eta patronala. Pentsioen erreformari buruzko egun erabakigarria da, alde guztiek akordioa izteko ezarritako azken eguna baita, baina gaurkoz akordioa urrun dago oraindik. Espainiako gobernuak eta gizarteragileek pentsioen erreformari buruzko hitzordu erabakigarria dute gaur Madrilen. Berez azken eguna izan beharko luke, gaur bertan amaitzen baita, belaunaldi arteko ekitate mekanismoa adosteko jarri zuten epea, baina akordioa urrun dago oraindik. Inklusio, gizarte segurantza eta migrazio ministerioak kotizazio sozialak 10 urtez, 0,6 igotzea proposatu zuen azken bileran. Pentsio sistemak etorkizunean izan ditzakeen tentsioak arintzeko. Kotizazioak igotzeko proposamena ez du begionez ikusten patronalak. Bien bitartean, sindikatuek ontzat eman dute kotizazio sozialak areagotzea baby boomaren etorkizuneko pentsioak bermatzeko. Hala, mekanismo berria 2027tik aurrera egongo da indarrean eta 2013ko erreformaren jasangarritasun faktorea ordezkatuko du. Hala baina, Jose Luis Escriba, ministroaren hitzetan planteamendu horrek ez du pentsioak inolaz ere murrizten.
Bien bitartean, aiara, pentsiodunak berriro ere kalera atera dira, pentsio duinak eta publikoak aldarrikatzeko, eta gainera larun batean izan zen manifestazio horren ostean indartsuago etorri dira gaurkoan. Bai, horrela da, astelero legez kalera atera dira pentsiodunak eta gaurko protestan berretsi dute horrela jarraituko dutela. Azaldu duzunez, larun batean Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak manifestazioak deitu zituen eta mugimenduaren datuen arabera 12.000 lagun baino gehiagok kaleak hartu zituzten. Hala, Jon Fano, Bizkaiko pentsiodunen mugimenduko kideak protestak oso arrakastatsuak izan zirela azaldu du, baina gehiagoren beharra ere nabarmendu du. Oso baikorra izan zen, oso positiboa izan zen, Euskal Herri osoan egin zena eta batez ere Bilbon. Non bildu ginen 6.000 pertsona baino gehiago. Orduan guretzako hau suposatzen da beste pausu bat. Azken finean pentsioen lege proiektua geldi arazteko, baina pentsatzen dugu zoritxarrez, mobilizazio berriak eta are boteretsuak egin behar dugula nahi badugu helburu hori lortzeko. Pentsioen legearen erreformaren kontrako mezuak ozen aldarrikatu ziren larun batean Euskal Herriko hiriburuetan. Mobilizazio jendetsuak izan ziren, Euskal Herriko pentsioen mugimenduak jakitera eman duenez, 12.000 lagun baino gehiagok kaleak bete zituzten pentsio publiko eta duinen alde. Pentsiodunen elkarteek zein sindikatu eta gizarte eragilean hitzek erreforma bertan bera usteko eskaria zuzena egin zuten. Pentsiodunen elkarteek zein sindikatu eta gizarte eragilean hitzek erreforma bertan bera usteko eskari zuzena egin duten. Izan ere, pentsiodunen arabera erreformak helburu hauek ditu. 2011ko eta 2013ko erreformek ezarritako murrizketei eustea, denbora gehiagoz lan egitea eta pentsio gutxiago kobratzea eta pentsio plan pribatuak sustatzea. Halaber, protestetan Eskriba Espainiako gizarte segurantzaren ministroaren dimisioa eskatu dute. Ekonomia gaiekin jarraituta, aiara gaurkoan argindarraren prezioak beste mugarri bat ezarriko du. 180 euroan kokatuko da megabat ordua, bataz besteko prezio hori da izango da. Eta testuinguru honetan, Tubor Reunidos enpresak eta Iberdrolak akordioa sinatu dute prezio finkoak ezartzeko. Bai, horrela da, Iberdrolak eta Tubor Reunidosek adostu dute datozen 2 urtetan argindarra hornitzeko prezio finko bat hornitzea. Hala, Iberdrolak konpromisoa hartu du elektrizitatea hitzartutako prezio finko batean hornitzeko. Hala ere, Sidenorrek ez du adostasun akordiorik lortu, pasaden astean bildu zen enpresa Iberdrolarekin, eta siderurgiako enpresaren hitzetan ez du eskaintzarik jaso Iberdrolaren partetik. Hala ere, Iberdrolak jakitera eman du argindarraren prezioa igotzen jarraitu arren, industriarekin hitzartutako prezioak 2.000 milioi euro aurreztuko diola industriari. Eta bestalde, gaurkoan Bilbon hasiera eman zaio Maget Megoren hilketaren auziari. Bai, horrela da, gainera auzian protokoloek eta emakumea indarkeriatik besteko neurriek utzi egin zuten. Biktimaren kasuan 2018an hil zuen gizonak emakumea eta 2017ko abenduan emakumeak salaketa jarri zuen, baina ez ziren babes neurriak heldu berak eskatu arren. Horrez gain hilketa izan, baino egun batzuk lehenago, emakumeak medikuarenera jo zuen laguntza eske, eta protokolo horietan ezartzen diren babes neurriak martxan jarri arren ez ziren nahikoak izan, eta 2018ko irailaren 25ean senarrak emakumea hil zuen. Et en plus aussi, c'est pour protéger aux autres femmes. Parce qu'une femme, il n'a pas de la force pour se défendre, ni des armes pour se défendre.
Pourquoi cette violence, en fait? El hecho ya está hecho, queremos que la justicia sea justa, que ya no va a volver a la vida, entonces que es también para prevenir a otras mujeres, que nunca más que se vuelve a pasar. Eskerrik asko Aiara Deurreta. Eskerrik asko zuei. Eta bestalde, Eusko Jaurlaritzak jarraituko du aste honetan zehar aurrekontuen babesterako negoziazioekin. Asteazkenean bilduko da Pedro Azpiazu, ekonomia sailburua Euskal Herria Bildurekin eta ostiralean Elkarrekin Podemosekin. Azpiazuk onartu duenez, talde horiek ez dute akordiorik baztertu, ez da marra gorririk jarri ere. Aurkeztutako dokumentuei erantzungo die sailburuak aste honetan bertan. Dena den, EAJak eta PSek gehiengo osoa daukate eta aurrekontuak atera ahal izango dituzte. Euskal Herria Bilduk berriro ere dei egin du manifestaziora parte hartzeko azaroaren 20an mugarria ezarri nahi du egun horretan oroitzapen eta aldarrikepenerako eguna dela adierazi dute Garazi Perea Euskal Herria Bilduren ordezkaria. Izan ere, autonomia bete behar dugu, mezu argi bat bidaltzeko. Asko gara, indartzu gaude eta aske eta berdinen Euskal Herriarekin konprometituta gaude. Hain zuzen ere, 7 dira Bilboko kaleetan zehar zabaldu behar ditugun konpromisoak. Ozen eta ilusioz. Euskal Herri osoan zehar burrumba egin dezaten. Nazio librea behar dugu. Erabakitzeko eskubidean eta askatasunean oinarritua. Nazio justua. Aberastasuna banatuz gizarte duin bat eraikitzeko. Nazio feminista. Eskubideak errespetatuz eta parekidetasuna erdigunean kokatuz. Nazio ekologista, lurrak eta bizitzak defendatuz. Nazio antifasista, demokrazia eta aniztasuna helburu. Nazio euskalduna, gure hizkuntza nazionala izan dadin. Eta azkenik nazio baketsua. Aitortza, erreparazioa eta ez errepikatzeko bermeak mahai gainean jartzeko baita presoen etxeratzea ere. Izadi gurasoekin etxera ekimena abiatu dute Burlatan eta Algortan. Maria Lizarraga eta Inigo Gutierrez euskal preso politikoen alaba da Izadi. Ekimeneko kidentzako onartezina da 3 urte beteko dituen egunean gurasoengandik banatzera behartzea. Egoera hau salatzeko dinamika eta elkartasun ekimen desberdinak jarri dira martxan bi herri hauetan. Eta zapore gazi gozoa utzi du Glasgowko goi bilerak Parisko akordioak betetzeko neurri zehatzik adostu ez direlako. Egun bateko atzerapenarekin eta azken ordura arteko negoziazioekin Glasgowko goi bileran lortutako akordioak hamarkada erabakigarri honetan jarduteko premia nabarmentzen du eta aurrerapen garrantzitsuak ditu, baina zientziak ezartzen dituen helburuetatik urrun dago oraindik. Temperatura globalaren 1,5 graduko igoera ez gainditzeko helburua betetzetik urrun dagoela salatu dute talde ekologistek eta zientzialariek ere. Bada Glasgowko goi bilera horretan hartutako adostasunen balorazioa egiteko dugu pantailaren beste aldean, Norea Flores, Greenpeaceko kidea. Eguerdion, ongi etorria. Eguerdion zeri ere. Bueno, bertan lortutako akordio horri buruzko zein irakurketa egiten duzue Greenpeace erakundetik? Lortutako akordioa bereziki, ahul gelditu dela, ez? Urte edo goi gaiur haitz garrantzitsua zen, ez? Hamarkada bat, baina gutxiago gelditzen zaigu ja 1,5 graduko igoerari, ez? Edo temperaturaren igoera hori 1,5 gradora mugatzeko eta akordio honek, nahiz eta aipatu den bezala, ditu alde edo argi izpi txiki batzuk, behartzenetik agitzurrutxi gelditu da. Izan ere, akordio honek ez ditu barne biltzen, besteak beste erregai fosilak baztertzeko eta baita ere berotegi efektuko gasei isuriak mugatzeko neurri zehatzik. Ez da nola ulertu behar da hau larrialdi klimatikoaren egoera batean, izan ere datorren urterako utzi dituzte adostasun horiek hartzeko epea edo epe muga, baina denbora tarterik badago horretarako.
Greenpeaceetik alde batetik positiboki baloratzen dugu behintzat lehendabiziko aldiz edo badiruedielako ikatza erretzeaz amaitzen joan behar dugula, ez? Eta hori lehendabiziko aldiz ere mahai gainean jarri da, baita ere onartu da estatu ezberdinek negutegi efektuko isurketaren murrizketei lotutako helburuak oraindik eta asmo handiagokoak lortu behar dituztela, ez? Alde horretatik, badaude, ez, alde positiboak, baina dudi gabe heldu den urtera arte uztea olako epe zehatzak ez hartzea edota murrizpen helburu zehatzak ez hartzea aldentzen gaitu nolabait Pariseko akordioa garaiz lortzet. Esan duzu, akordio batzuk bai lortu direla, besteak beste metanoaren, garraioaren eta desforestazioaren gaineko akordio horiek, baita ere, aipatzekoa, ez, 11 gobernuk petrolioa eta gasa ustiatzeko lizentziak emateari utziko dizkiotela, beraz, ulertu daiteke mendik aurrera energia berriztagarriak indarra hartuko duela. Hala ere, testuinguru honetan, geroz eta gehiago entzuten ari gara energia nuklearraren aldeko ahotsak. Ez dakit Greenpeaceetik nola ikusten ari zareten egoera hau? Bai, egia da energia fosilen, edo erregai fosilen uzteko beharrakin batera, nolabait energia nuklearraren ahotsa berriz ere hortik pizten ari dela, ez? Baina horregatik guk Greenpeaceetik defendatzen duguna energia berriztagarrien oinarritutako etorkizun bat behar dugula, eta batez ere energia zikinak, ez, alde batera utzi behar ditugula. Egia da nuklearra ez dela erregai fosila bezalakoa, ez ditu olako emisioak isurtzen, baina bertze mota bateko arriskoak ditu, ez, arrisko handiak ditu, eta era berean ere hondakinak sortzen ditu, eta agitza arriskutsuak eta zailak kudeatzen, ez, beraz, gure ustez energia nuklearrak ere ez luke espaziorik izan beharko. Eta gure erakarrita Glasgow bertan hartu dituzten erabaki hori ez gain, EAEko eta Nafarroako gobernuek zer egin dezakete, zein izan beharko litzateke gobernuen lehentasuna datozen urterako klima aldaketari aurre egiteko? Lehenik eta behin, 2019an bai Euskal Autonomia Erkidegoak, bai Eusko Jaurlaritza, bai Nafarroako gobernuak larrialdi klimatikoaren deklarazioa egin zuten, lehentasuna hori, ez, larrialdi klimatikoan gaudela eta larrialdi egoera batean gaudela onartuta berdin jokatzea, ez? Ikusten dugu deklarazioak egin dituztela, baina inondik inora ez dituztela larrialdi egoera horreri erantzuteko neurriak martxan jarri, ez? Konparazio baterako COVID-ak sortutako osasun larrialdiari erreparatuta, ez? Ikusi dugu nolako neurri zorrotzak eta ausartak jarri diren eta nola gizarteak erantzun duen, Greenpeaceen ustez ere larrialdi klimatikoak ere horrelako erantzun bat eskatzen du, ez? Eta ez deklarazio edo hitz soiletan gelditzea, ez? Epeak jarri behar dira, helburuak zehaztu behar dira, eta momentuz bai Nafarroan zein Euskal Autonomia Erkidegoan ditugun helburuak bai lege edo zein aldaketa klimatikoaren estrategiei lotuta ez dira nahikoa. Mezu horrekin geldituko gara. Lorea Flores, Greenpeaceko kidea, eskerrik asko gurean izateagatik. Ni esker zeri ere. Eta bestalde, COVID-aren pandemiaren bilakaerak kezkagarria hartu du berriro ere Euskal Autonomia Erkidegoan. 1.000 biztanleko 150 kasuko intzidentzia langa gainditu da. Kutsatze kopuruak ikusita COVID-19 gogorren jotzen ari den udalerrientzat murrizketak iragarri ditu Gotzone Zagardui osasun sailburuak. Prentsaurrekoa emango du bihar Gobernu Kontseiluaren ostean jarraibide berrien inguruko informazioa emateko. Bitartean osasun sailak prebentzio neurriak betetzeko beharra azpimarratu du berriz ere. Nafarroako Foru Erkidegoa ere alerta egoeran dago. Atzo 159 kasu berri antzeman ez diren, eta kutsatzen gorakadak oraingoz ospitaletan eragin handirik izan ez badu ere, gobernua gaueko aisialdian COVID pasaportea ezartzeko aukera aztertzen ari da.
Eta kulturan bertsolaritzari dagokionean, Silabako laugarren txapela jantzi du Amets Arzaiusek, Miren Artetzerekin buruz burukoa jokatu ondoren. Egindako lanarekin pozik dagoela esan du, eta finalean parte hartu duten gainontzeko bertsolarien maila goraipatu du Arzaiusek. Bestelako gaiei ere heldu behar diegu gaurkoan, besteak beste aurrak eta teknologia barne biltzen dituen gaia begira jarriko gara, izan ere smartphonea eta sare sozialak erabiltzen dituztenen adinak geroz eta gazteagoak dira, bideojoketan eta online apustuetan nerabeak ari dira eta oro har heziketa digitala falta da. Horixe da Max Sonrisas elkartetik ohartarazi dutena eta hain zuzen Max Sonrisas elkarteko kidearen Julen Linazasororekin bat egingo dugu egoera aztertzeko. Eguerdion, ongi etorri. Kaixo, eguerdion. Esan bezala, kezka azaldu duzue, izan ere geroz eta gazteago hasten direlako umeak mugikorra edo smartphonea ez erabiltzen, baizik eta izaten, ezta? Hori da. Orain hasi gara ikusten, lehen hezkuntzan laugarren mailan hasten direla aurrak smartphonea izaten, jaunartzetan oparitzen dietelako edo bosgarren mailan ja jende gehiago erabiltzen du eta seigarren mailan ia aur guztiek daukate smartphonea gela gehienetan. Smartphonea izateko kombinatzen dugun adina, 14 eta 16 urte bitartekoa da heldutasun mailaren arabera. Zergatik, ze txikiagoak direnean, ez dagotelako heldutasun maila nahikoa, smartphonea modu kontziente eta seguru batean erabiltzeko, aurkituko dituzten arriskuak detektatzeko eta bizitzen dituzten gauza guztiak modu egoki batean ulertzeko. Lehen hezkuntzan norbaitek familiaren bat telefona behar badu aurra komunikatua izateko, beti badaude teklak dituzten telefono horiek eta horiek erabil daitezke, ez dagotelako interneta eta aplikaziorik eta 20 euro balio dute. Gomendioak gomendio, hala ere realitatea bestelakoa da, esan duzu, LH5 eta 6. maila artean hasten direla umeak telefonoa izaten, eta noski, honi aurre egitea zaila da, ez batez ere gurasoen aldetik, izan ere, klaseko ume guztiek telefonoa izaten baldin badute, bakarra izango zelako, ume hura, eta nolabait baztertuta ere sentituko litzatekerako, ez aurre egitea egoera honi zaila da oro har. Batez ere ikusten dugu aurrak baztertuta izateko arriskua herri txikietan, leku guztietan, baina herri txikietan gehiago, ez adibidez, herri txiki batzuk, maila bakoitzean igual 10 haur daudela edo 12 haur daudela, orduan guraso asko etortzen zaizkigu eta esaten digute, ulertzen dugu adina gomendatuak direla, baina klaro, lagun guztiak WhatsAppen bitartez komunikatzen dira jada, edo TikToken bitartez, lagun guztiak erabiltzen dute GTA jolasa, orduan ez dakigu oso ondo zer egin aurra baztertua izateko, baina zer gertatzen da azkenean, aurra baztertua izateko mundu guztiari telefona ematen zaiela eta azkenean aur guztiak arriskuan daudela. Honekin lotuta, nerabeei dagokionean ere arriskua edo kezka plazaratu duzu, izan ere sare sozialen eta baita ere online jokoen gorakada nabarmena ikusi duzuelako, horrek dakarren ondori guztiekin. Hori da. Save the Childrenek 2019 urtean egin zuen ikerketa bat, eta hori izan zen konfinamendua baino lehenago, eta konfinamenduan erabilera asko handitu dela jakin behar dugu. Ikerketa horretan ze ikusi zuten, adintxikikoen ehuneko 20ak intentzio sexuala dituzten pederasteen kontaktuak jasaten dituztela online jolas eta sare sozialetan. TikTok, Roblox, Fortnite, Instagram, trolako lekuetan. Horretan ere ehuneko 50ak, osea erdiak, eskatu gabe eduki bortitzak eta pornografikoak jasotzen dituzte. Pornografiarekin adintxikikoak daukaten lehenengo kontaktua 8 urtera jetzi da. Horrek ez duzen nahi baiek bilatzen dutela, baizik eta eskatu gabe bilatzen dietela. Gazten eta aurren ehuneko 95ak bortizkeria digitala jasaten du eta ehuneko 40ak ziberjazarpena jasaten du. Ziberjazarpena egiten hasteko eta jasotzeko adinak 10 urtera jetzi dira, zehazten dira geroz eta gazteagoak tresna hauek erabiltzen. Beraiek kalkulatzen dute, 50.000 nerabe estatu mailan, Espainiako estatu mailan, beraien eduki intimoen zabalpena jasaten dutela baimena gabe. Eta estimatzen da, 53.000 nerabek sextortzioa jasaten dutela. Sextortzioa zer da? Nik nire eduki sexualak banatzen ditut edo norbaitek aurkitzen ditu eta mehatxatu egiten didate, esaten didate, nahi ez badezu hau ez publikatzea, ezaki zer egin behar dezu. Orduan, ondorioak geroz eta larriagoak eta geroz eta handiagoak dira.
Ondo azaldu duzunez, Julen, joera toksikoak eta baita ere delitu digitalen gorakada nabarmena ere agerikoa da. Eta egoera honen aurrean zer egin, ez? Zenolako aholkuak emango zenizkioke bai gurasoei eta irakaslei ere? Bai gurasoei eta bai irakaslei, gomendatzen dieguna beti, pixka bat ikustea zeadin daude gomendatuak aplikazioak erabiltzeko, smartphonea erabiltzeko, telesaiak eta telebistak ikusteko, eta baita ere ikusteko zer segurtasun irizpide jarraitu behar din eta pribatutasun irizpideak. Hori laguntzeko, adibidezko gure web orrialdean, maxorrisas.es web orrialdean badakagu informazio pila bat bai euskeraz eta bai erderaz. Gurasoei gainera, zer gomendatzen diegu? Geletan, lehen hezkuntzan batez ere, adostera guraso guztiek edo taldetxo bat gutxienez, smartphonea eta sare sozialak erabiltzeko adinetan. Adibidez, gure gelan erabiko dugu, lehen hezkuntzatik bigarren hezkuntzara pasatzen diren denbora horretan emateko, udaran, edo ez, dugu bakarrik gabonetan, baina bigarren hezkuntza daudenean. Baina, ja taldetxo bat edo guztiak ados jartzen badira, guztientzako asko errazagoa dela nago egitea. Orduan, gutxienez adinak jakitea eta aholku hauek jarraitzea. Eskerrik asko Julen Linazasoro, egoeraren berri ematearren eta baita ere gomendio hauek partekatzeagatik. Eskerrik asko. Zuei, gero arte. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara, Javi Asurmendi, Udalbiltzako lehendakaria elkarrizketatzeko. Oraintzar arte. Nitaz ez dakizu guztia. Ikusentzunezko kontsumoa asko aldatu da azkeneko urteetan. Pantaiak euskaraz taldeko ordezkariak Eusko Legebiltzarrean izan ziren aste hasieran euren kezkak agertzeko. Euskaldunen 47% kontsumitzen dituzte streaming bidezko plataformak, baina plataforma horietan euskaraz film gutxi daude. Netflixen 3, Disney Plusen 0, HBO Maxen 0 eta Amazonen 2. Horrez gain telesailik euskaraz ezin da ikusi horietan guztietan. Horiala pantaiak euskaraz ekimenak ondorioztatu du gazten erreferenteak erdaldunak direla. Gaineratu dute zinema aretoetan ere egoera larria dela emanaldien 1% baino ez baitira euskaraz. Testuinguru honetan kalera irten gara herritarren ahotsa jasotzera. Gehiengoak esan digu ez dituztela ikusentzunezkoak euskaraz kontsumitzen. Ez, gehienak gazteleraz izaten dira. Hor egon ez ditut hainbeste ikusten, baina txikitan nintzenean, dibujoa animatuak eta zintxan eta horiek ikusten dituen beti euskeraz. Ez dute ez ikusten, egia esan gazteleraz eta bestetan ere ez, ez dute askorik ikusten eta euskaraz, ez. Pantaiak euskaraz taldeak iritzi du larrialdi egoera batean gaudela eta euskaraz ez kontsumitzeak ohituretan eragina daukala. Alex Aginalde plataformako kideak nabarmendu du aurre eta helduek ez badute erreferenterik euskararen etorkizunarentzat kezkagarria dela. Izan ere uste dute lotuta dagoela egoera hori euskararen kale erabilerarekin. Puntu bat baino gehiago galdu da euskararen erabilera kalean. Ekimenak uste du benetan premiazkoa dela aisialdian pausoak ematea. Asko. Azkenean ohitzen gera esaerak eta entzutera edo dana gazteleraz eta nahita ez urtetxe eskigu. Izan daiteke. Azkenean, gauza asko eragiten dute, baina, izan daiteke gauzaetako bat, eta hori baita hezkuntza eta hori, azkenean denak afektatzen du, eta horrengatik euskara galtzen da, edo ez da hainbeste hitz egiten, eta hori barazo bat da. Bai, nik uste dut horrekin gaur egun horrela ikusentzunezkoak eta pisu handia daukate guztion bizitzetan, eta orduan zenbat eta gehiago ikusi. Egun goiturei begira euskaldun gehienek ez dute streaming bidezko plataformetan euskaraz kontsumitzeko aukera handirik. Azkenean ez baldin badago, guk ere ez da ezin dugu ikusi. Ez badigute eskura jartzen, ezin ditugu ikusi. Netflixen eta Amazonen beti ikusten dugu gaztelaniaz edo ingelesez edo frantsesez edo tal. Eta ez da hainbeste apoiatzen euskaraz egiten diren seriak eta pelikulak, eta ari ustez Euskal Herrian daukagu oso zine ona eta ez da apoiatzen, eta pena bat da. Egoerari aurre egiteko helburuarekin pantaiak euskaraz taldeak aldarrikapen taula bat sortu du euskalgintzako eta ikusentzunezko sektoreko beste eragile batzuekin. Sinadura bilketarekin jarraituko dugu, abenduak. Hau pasatara, ona otoi gure urrengo diskaren aurrerapena Bizi Musika saioan Hamaika Telebistan.
Eta egunero legez, elkarrizketari tartea irekiko diogu, eta horretarako gaurko gonbidatua dugu Javi Asurmendi, Udalbiltzako lehendakaria, eguerdion, eta ongi etorri Hamaika Telebistara. Kaixo, eguerdion. Argindarraren prezioak goraka jarraitzen duen honetan, asteburuan zehar, Udalbiltzak udalentzako mintegiak antolatu dituzue, hain zuzen buru jabetza energetikorako bidean, bidea hartzeko laguntzeko, ez? Zein izan da honen muina edo nondik norakoa? Egia esan da, gu nahiko pozik atera ginen, larun batean izan ziren mintegi horiek, 80 pertsona inguru parte hartu zuten, denetarik, bai hautetziak, alkateak, proiektuetako arduradunak, bestelako erakundetako edo elkartetako ordezkariak, eta biziki interesgarria joan zen mintegia egia esan da. Zera batean, pixka bat hasierako kontzeptuak argitu genituen, gero ezagutu genituen udalerri ezberdinetako esperientzia ezberdinak, eta hor egon ziren Irurtzungo esperientzia adibidez, baitare Ergarai eskualdean, Nafarroa beheran eramaten ari den esperientzia biomasaren inguruan, baitare Hernaniko proiektua, eta baitare La Sierra, dela Urarteko kontzeju txiki baten kasua ezagutu genuen. Ondoren etorri ziren Goiener eta Elektra Energy Kooperatiba, Greziako esperientzia ekarri zuen pizkat Euskal Herrira, eta baitare bertako legedia, izan ere Grezia da Europako herrialde bakarretarakoa, non implementatu den Europako zuzentaraua komunitate energetikoa garatzeko, eta gero baitare etorri ziren Goiener eta Iener, pizka bat erronka burokratikoak eta finantzieroak azaltzeko. Eta amaieran egin genuen azken mai ingurua etorkizuneko erronkei buruz hitz egiteko, eta hor egon ziren Adei Azulet, adibidez abokatua, edo baitare Aitor Urresti irakaslea, ekologistak martxan, eta hor pizka bat huelta emateko pizka bat etorkizuneko erronkei. Eta zein eratara egin dezakete lan Euskal udalerriek bide honetan, ez? Buru jabetza energetikorako bidean, adibideren bat ematearren. Nik uste azkenengo larrialdi, ingurumen larrialdiak eskatzen digula urrats irmoak eta sendoak ematea, eta besteak beste hildo energetikoan. Eta hor eskala lokaletik gauza asko egin daitezke, eta udaletatik ekintza ezberdinak burutu alditugu. Alde batetik daukagu deskarbonizaziorako bidean urratsak eman beharrekoa, eta bestetik baita ere energia oinarrizko zerbitzua denean, azkenean energia baliabideen demokratizazioa eta baita ere herritarren parte hartzea eta ahalduntzea burutu behar ditugu. Eta ildo horretatik proiektu benetan interesgarriak eramaten ari dira udalerri ezberdinetan. Batez ere komunitate energetikoaren garapenaren arira, baita ere instalazio fotovoltaiko bestelako instalazioak partekatuak, biomasaren inguruan, eta gainera nahiko transversala da arloa. Askotan argindarraz edo energiaz hitz egiten dugunean argindarrean zentratzen gara. Baina energia arloan badago argindarra, badago beroa, eta baita ere energia gehien konsumitzen duen hildoa dela mugikortasuna eta garraioa. Orduan, adibidez, EA bezalako herrietan ekintza transversalak eramaten ari dira, lanildo horietan guztietan pizka bat ekiteko. Eta gero, Hernanin adibidez, orain ari dira garatzen komunitate energetikoa, eta hori guztia herritarren parte hartze prozesu konplexu batekin. Horrezako kasua, azken egunetan, baita ere, entzun dugu leku ezberdinetan. Aipatu bezala, Nafarroa beran, Zugarai, biomasa proiektu bada, eta lotu dute baita ere, basoen kudeaketarekin, eta hori implikatu dira, bai herritarrak eta bai herriko etxeak. Orduan, horrelako proiektua batez ere oso garrantzitsua da, esan bezala, baliabide energetikoen demokratizazioa
eta herritarren parte hartzea eta ahalduntzea. Izan ere, jasangarritasuna eta klima aldaketari aurre egiteko erronka horiek, ia udal guztien agendetan egongo da dagoeneko, aipatu duzu ez dela energiaren alorrean bakarrik, garraioa eta beste hainbat alor ere barne biltzen dituela, eta horien artean ere egongo litzateke hondakinen kudeaketa, ez? Eta hildo horretan, hobeki elkartea sortu zuten hainbat udalerrik, kudeaketa jasangarri baten bila, zertan datza? Bueno, ni berez ez naiz hobeki elkarteko kidea, orduan ez dauka zilegitasun handirik bere izenean hitz egiteko, baina bai udalbiltzatik daukagula harremana hobeki elkartearekin, eta gero baita ere Arakaldoko udaletik badaukagu harremana beraiekin. Gainera udalbiltzan egin genien orain dela hilabete batzuk elkarrizketa bat, Eneritz Arbelaitzi dela hobeki elkarteko lehendakaria, orduan pizka bat, bere elkarrizketa horretatik aipatutako gauzak komentatu alditut gaur hemen, eta oso lan interesgarria egiten ari da elkarte hori hondakinen kudeaketa, batez ere ikusi zelako udalerri ezberdinetatik kezka hori zegoela, bakoitza bere bidetik ari zen hondakinen kudeaketaren arazoari aurre egiten, eta erabaki zen, udalerri guzti horiek saretzea, esperientziak partekatzea, eta baita ere, neurri batean, kontzientzia zabaltzea hondakinen kudeaketari dagokionez. Eta hildo horretan adibidez, aurten oso jardunaldi interesgarriak antolatu dira, hobeki elkartearen partetik, gai horren bueltan, pizka bat hondakinen kudeaketaren inguruan eta horren inguruko kontzientziazioan. Klima larrialdiarekin eta jasangarritasunarekin lotura zuzena du ekonomia eta garapen ereduak, ezta? Euskal Herrian zen nolako lotura dago ekonomia sozial eta eraldatzailearekin? Hasteko energia eta ekonomia aipatu dugula, pobrezi ekonomikoa aipatu behar dugu, izan ere milaka eta milaka familia Euskal Herrian ezin dute berogailua piztu orain neguan, edo ezin dute argindarraren faktura ordaindu urtean zehar, eta hori ere, garatzen ditugun proiektu energetikoetan ezinbesteko ezaugarri bat izan behar da garatzeko orduan. Eta gero gehiago zentratuta ekonomia sozial eraldatzailean, udalbiltzatik ari gara proiektu ezberdinak eramaten, adibidez, herri kooperatibak garatzeko ikerketa bat ari gara gauzatzen, Olatukopekin batera, eta gero baita ere Auspotu programa abian jarri genuen orain dela 2 urte. Hor egin genuen azterketa bat gaindegiarekin, eta pixka bat 3 adierazle kontutan hartuta, bai langabezi tasa, bai zerbitzuen irisgarritasuneza, eta bai despopulazioa aukeratu genituen Euskal Herriko herrialde ezberdinetan, lurralde garapena eta tokian tokiko garapen proiektuak aurrera eramateko. Beti ekonomia sozial aldatzailean oinarrituta, eta pixka bat irizpide negatibo horiei aurre egiteko helburuarekin, hau da, autoenplegoa sortu, eta bai herrialde horietarako zerbitzuak sortu. Eta hori guztia ekonomia sozialetara aldatzailea ardatz edukita. Zergatik, alde batetik, uste genuelako aukera demokratikoagoa dela, pertsona jartzen dituelako erdigunean, sortzen diren produktuak eta zerbitzuak dira pertsonen beharretara egokituta, eta ez ekonomiaren arauak eskatuta, nolabait esateko, eta baita ere antolaketa, enpresen eta kooperatiben antolaketa horizontalagoa delako. Eta hor dauzkagu 2 bazkide, alde batetik Olatukop eta bestetik COP57. Olatukop ezagutzen ez duenarentzat kooperatiba elkarte bada, eta bere ardatz nagusietako bat ekonomia sozial eraldatzailea da, eta orduan bide laguntza egiten ari gara Olatukopen bitartez. Eta gero bestetik, COP57 ari da laguntzen finantziazioan. Udalbiltza jarri zuen funtz ekonomiko bat, horretarako COP57 ere jartzen du beste funtz ekonomiko bat, eta horrela pixka bat martxan jarri nahi diren proiektuak lagundu alditugu maileguen bitartez finantzieroki. Era berean, burujabetzaz ari garen honetan, elikadura burujabetza beraien agendetan txertatzen duten udalak geroz eta gehiago dira, ezta? Bai, izan ere,
elikadura azkenean oinarrizko beharra ere bada pertsonentzat, eta zaindu behar dugun arlo bada. Eta hor arazo ezberdinak daude, alde batetik ekoizleak ez daudela zainduta, eta baldintzak, lan egiteko baldintzak askotan oso prekarioak direla, eta bestetik baita ere lekukotasuna edo lanaren jarraipena ez dago bermatuta. Hor adibidez, proiektu interesgarriak daude, adibidez Lurzaindia, Ipar Euskal Herrian non bai bermatzen da, ez bakarrik lurra eta baserriak pizka bat ekoizpenarekin aurrera jarraitzeko, baizik eta baita ere formazioa eta programa oso bada zentsu horretan. Eta gero baita ere Euskal Herri mailan Euskal Herri osoan proiektu ezberdinak garatzen ari dira. Lurzaindia aipatu dugu, Arbonan ere Lapurdin beste proiektu garrantzitsua dago, okupatu darain dela gutxi baserri bat eta lurra, eta izan ere Lurramaren azkenengo edizioa hor egin zen. Gero Nafarroan, Leitzan, Mimukai proiektua abiatu dute, eta hor udalbiltzatik ere ari gara gure aletxoa jartzen eta aldugun heinean laguntzen, Azpeitiko adibidez ekigune zentroa, baitaren Aiaraldean, Urduñan, hor badago herri sukaldeak proiektua, eta egia esan da hor lehen sektorea eta elikadura burujabetza asko lantzen den hildoa da. Eta adibidez baita ere, aipatzeagatik, udalekin agian hainbeste zerikusirik ez daukan proiektu bat, baina Aiaraldeko ekintza faktoria baita ere garatu duen ekonomatua. Era berean, udalerriek aurrerantzean, eta gaur egun ere dituzten erronka nagusienen artean kokatu dezakegu etxebizitzaren arazoa, ez da, nola aurregin eta nola bermatu etxebizitza duinerako sarbidea mundu guztiarentzat, baina batez ere gazteentzat. Bai, egia esan da, denok dakigun gauza bada, gazteek zailtasunak dituztela gaur egun etxebizitzak lortzeko, presioen eta gentrifikazioa adibidez izan aldira hoien arazetako bat, edo arazo horren iturrietako bat. Gero bestetik, baita ere hor nagusiekin badago asko lantzeko, pertsona nagusiak eta etxebizitzak, adibidez nire herrian Arakaldon, badaude pertsona nagusiak, ziurazki etorkizun gertu batean, bakarrik baserrian bizi ezin izango direnak, eta arduan hor irtenbideak bilatu behar dira. Eta hor ere, adibidez, badaude oso proiektu interesgarriak. Zerainen, egin dituzte etxebizitzak non bai energia burujabetza ere kontemplatzen den, eta hor bermatzen da pixka bat konsumo energetikoa bermatzen dela eta autoekoizpenaren bitartez egiten dela, eta bai hor planteatzen da proiektu bat intergenerazionala, bai gazteentzat, bai nagusientzat eta zaintzaren ikuspuntutik. Hor, hainbat herrietan ere, ari dira eramaten aurrera etxebizitza komunitarioak edo besterik gabe etxebizitza publikoen parkea handitzen. Eta proiektu hauek funtsezkoak dira. Hainbat irizpide kontutan hartu behar dira, hau da, herriko idiosinkrazia edo nekazal eremuari lurra kendu gabe, baina guk uste dugu hor dagoela postua etxebizitza komunitarioetan eta baita ere etxebizitza publiko eta sozialetan. Etxebizitza eta hirigintza izpide dugula, baita ere mahai gainean dago ez hirigintza eredua nolabait birmoldatzeko behar hori pandemiak agerian utzi du, ezta? Hiriko eta herriko espazioak herritarrentzat izan behar dutela gehien bat, horrekin zaintzarekin lotura zuzena duena, ez? Aipatu dituzu baita ere garraio mota desberdinak, zenolako aldaketak datoz hildo honetan? Argi dago eta pandemiak argi zegoen lehenagotik, baina agian pandemiak agerian utzi du ja zeharo, eta da birplantatu behar dugu gure hirigintza. Hor bere garaian, konfinamendu garaian, Iritikat kooperatibak atera zuen proposamen bat horren inguruan, eta denok ikusi dugu ze garrantzitsua dena azkenean oinezkoentzat espazioak berreskuratzea, espazio berdeak eta irekiak berreskuratzea, eta orduan, hor gure hiri eta herrietan, nik uste dut, pizkanaka joan bar garela, oinezkook espazioak konkiztatzen, ze hori da gure espazioa pizkat ibilgailuek konkistatu digutena, eta baita ere espazio irekiak, espazio berdeak handitzen.
Bestelako erronkei buruz hitz egiterakoan, baita ere hortxe dago matxismoa, arrazismoa ez, nola egin aurre hori ere, nola heltzen ari zaio udalbiltzatik? Horre hartu eman da udalbiltzaren proiektu bat, non jasotzen ditugu udalen esperientzia interesgarriak eta transportagarriak izan daitezkenak, eta hor hainbat proiektu aztertzen ari dira. Adibidez, badaukagu Ondarruko Etxelila proiektua, edo nor konsultatu dezak eta ikusi pizka bat ezaugarriak, baita ere badaukagu Hernaniko kultura arteko proiektu feminista, eta egia esan da, udal ezberdinetatik nahiko proiektu interesgarriak egiten ari dira. Bestetik, orain arte udalbiltzan, zentratu gara asko burujabetza zehatz batzuetan, energia burujabetzan, elikadura burujabetzan, ekonomia sozialean, azken aldi hontan baita ere teknologia burujabetzan, baina orain ja zehaztu ditugu 16 lanildo ezberdin, eta lanildo horiek banandu ditugu gure teknikarien artean. Orduan orain, lanildo horien artean badago zaintza, badago baita ere feminismoa, badago kulturaniztasuna, eta orduan orain udalbiltzaren barruan edukiko ditugu teknikariak hildo horietaz arduratuko direnak eta pizka bat egunean egongo direnak. Eta gero bestetik, ari gara kanpoko inteligentziekin sare bat josten, udal proiektu eraldatzaileak eta burujabetzak udalekin batera garatzen joan ahal izateko. Eta hor ere, badaukagu pendiente feminismoaren arlotik hor bazkidetza eta sare horretan lankidea aurkitzea. Eta burujabetza, komentatu dituzun burujabetza proiektu guzti hauekin lotura zuzena du herritarren parte hartzea, ez? Nola sustatzen ari da hori eta zer nolako radiografia egingo zenuke? Oso ezberdina izan daiteke, udalerri batetik bestera, oso egoera ezberdina daude, baina horre bi gauza daude, alde batetik funtsezkoa da herritarren parte hartzea, eta orokorrean burujabetzak aipatu ditugu, eta burujabetzetan jakina, baina orokorrean udal erabaki garrantzitsuenetan herritarren parte hartzea funtsezkoa da, demokratizazioaren bidean hor urrats garrantzitsuak eman behar ditugu danok, eta bestetik herritarrek parte hartzeko nolabait informazioa eduki behar dute, ahaldunduta egon behar dira, eta hor udalok ere lanketa egin behar dugu informazio hori helarazteko, eta baita ere herritarren partetik parte hartze gura hori sustatzeko. Izan ere, bai egia dela, askotan aurkitzen garela, non parte hartze saioetan eta ez dutela parte hartzen agian nahiko genuken herritar kopurua. Eta hor, jarraitu behar du ahalegina egiten udalon partetik, informazioa emateko, informatuta egon daitezen, eta nolabait ikus dezaten herritarrek hor saio horietan erabakitzen dena eta egiten dena, ez da irudikeri hutsa, baizik eta gero errealitatera eramaten dela, erabakietan islada daukala eta benetan beren iritziak kontutan hartzen direla. Gero baita ere kultura alorrera begiratuta azpimarratzekoa, geuretik sortuak egitasmoa, Euskara Gutzez egindako lan sormen lanak sustatzeko proiektu hori, norbaitek oraindik ezagutzen ez baldin badu, nola definituko zenuke, eta zein galera edo ikusi zenuten proiektu hori abiatzerako orduan? Proiektu hau hasi ginen lantzen 2019 urtean, gutxi gora bera, hau da jakin aurretik munduko pandemia bat etorriko zela, eta ja hor hasi ginen harremanetan euskarazko kultura sektorearekin, hainbat eragilerekin eta horretan dauden hainbat pertsonekin, eta pertsona horien laguntzarekin joan gara proiektua garatzen eta definitzen. Eta ikusten genuen interbentzio bat eskatzen zuela euskarazko sektorearen egoerak. Eta eskatzen zuela arazo nazionala zela eta interbentzio nazionala eskatzen zuela. Eta hori tokiko eskalatik, eskala lokaletik, oso aproposa zela pixka bat proiektu hau garatzeko. Eta nola definituko nuke proiektua? Euskarazko kultura sustatzeko proiektua da, bi ardatz bi zutabe dauzka, alde batetik euskara eta bestetik kontakizuna. Komentatu dugu euskarazko kulturan problematika pixka bat, baina baita ere kontakizunean
hor lehiaketa desorekatu batean aurkitzen gara Euskal Herritik, izan ere Frantziar estatuan adibidez ia zabaldu zen, nola 2 milioi euro edatu zuen kultura artean eta pizkat kontakizuna ere zabaltzeko. Espainiar estatuaren aldetik ere ikusi ditugu azken urtetako hainbat ekoizpen sei ildotik doazen, eta oso garrantzitsua da Euskal Herritik guk gure kontakizuna egitea. Orduan horiek dira proiektuaren bi zutabe nagusiak. Eta egia esan da, momentuz oso pozik gaude. Bai garrantzi handia ematen geniola proiektuaren eskala nazionala izatea, oreka bilatzea zentsu horretan herrialde ezberdinen artean, eskualde ezberdinen artean, eta baita ere sortzaileen partetik, bai genero oreka, eta baita ere lurraldetasunaren oreka eta esperientzia oreka. Hainbat artista eta sortzaile ari dira beraien lana egikaritzen zuen laguntzarekin batera, urte hasieratik, ezin putuntan dira lan horiek? Deialdi bat zabaldu genuen, hor sortzaileek izena emateko, egia esan da izugarria izan zen erantzuna, 77 sortzailek eman zuten izena, eta gero guri eta hor osatu genuen baliozpen batzorde bat, eta tokatu zitzaigun 27 aukeratzeko ardura zaila benetan, ezta? Eta horre, baita ere proiektuan parte hartu dute 27 herrik, eta baita ere herri multzok. Eta egin genuena izan zen, esleitu genituen herriak eta genituen aukeratuak izan ziren sortzaileak, eta 2021an zehar, udaberritik aurrera, ari dira bere egonaldiak garatzen. 3 arlotan nagusiki, antzerkigintzan, zinemagintzan eta literaturan. Eta baita ere, gure asmoa zen ez bakarrik hor sortzaile bat joan eta bere lana burutu besterik gabe, baizik eta nahi genuen sustatu herriarekin bitartekaritza bat, eta hor adibidez ikusi da, adibide bat asko daude, baina adibide bat aipatzeagatik Galdakan oso lan polita egin da, hor film labur bat egiten ari da, egin zen casting bat herritarrekin, herritar asko parte hartu zuten grabazioan, eta lanketa polita egin da, eta hori bat aipatzeagatik, baina 27 lanketa polita daude proiektu honetan. Eta gero baitaren nahi genuen saretzea sortzaileak, eta orduan saiatu gara sortzailearen herrialdea ez den beste herrialde batera eramaten. Eta orduan, errealitate ezberdinak ezagutzea, beste ikuspuntu batetik kontatzea, baita ere, hor esan dugun bezala, daude hasi berriak diren sortzaileak eta eskarmentu handiagoko sortzaileak, orduan nahi genuen sortzaileen hortzimuga hori zabaltzea, beren eskualdetik eta beren herritik ateratzen laguntzea, eta orain arte egiten dugun balorazioa, nik uste dut, eduki dugun harremanagatik herriekin eta sortzaileekin oso pozik daude. Eta gure aldetik eskerrak besterik ezin dugu adierazi, bai proiektuan animatu diren herriei eta baita ere sortzaileei. Eta etorkizunera begira, datozen urteetara begira, proiektuak jarraikotasuna izango du, asmo hori duzue? Bai, azteko lehenengo edizio honek jarraipen aukiko du 2022an, orain izan da sortze prozesua, baina 2022an edapena etorriko da, eta edapena guretzat ere, bada altxor bat, izan ere parte hartzen duten herri guztietan, eramango dira proiektu honetan ekoiztu diren lan guztiak. Horrek esan nahi du, proiektuan parte hartzen duen herri bakoitzean, eramango direla 5 antzerki, 16 eleberri laburrez osatutako liburu oso baten aurkezpena, eta 5 film laburrez osatutako film oso baten aurkezpena. Eta arduan, gure ikuspuntutik eta kohesioaren ikuspuntutik, egia esan da hori oso onuragarri izango da, ze joango dira, errealitate ezberdinak ezagutuko dira proiektuan parte hartzen duten herri ezberdinen partetik. Orduan, adibidez, Mendabia, Lodosa, Sartaguda, Dondosiako realitatea eramango da Liginagara, Etxebarrera, edo Ustaritzera, edo Artzeniagara, eta baita ere, realitate horiek eramango dira Usurbilera edo Uartera. Orduan, kohesioaren aldetik, herri bezala elkar ezagutza, harremanak jostea, zentsu horretan, egia esan da, plantamendu hori guk uste dugu nahiko lagungarri izango dela.
Eta proiektu honekin batera, ekarpena egingo zaio, euskararei eta kulturaren transmisioari oso garrantzitsua egun hauetan eta egongo testuinguruan. Zenolako hausnarketa egingo zenuke Euskal Herriko udalerrien dagokionean, euskararen erabilerari dagokionean? Berez instituzio guztioi dagokigun ardura da, ezta? Nik uste dut bereziki zaindu behar dugula gure kultura. Herri bat bere kultura gabe ez da zer, azkenean kulturatik edaten dugu hizkuntzaren alde sentikorra, baita ere lehen komentatzen genuen bezala, kontakizunaren alde sentikorra. Gero historia liburuetan etorriko da ikuspegi agian zientifikoago bat edo baina azkenean alde sentikorra hortik edaten dugu herri bezala, orduan funtseskoa da. Eta Euskal Herriko instituzio guztien partetik zaindu beharko genuken arlo bat da, eta are gehiago gure hizkuntzan. Eta beraz hortik udalbiltzatik hartu dugula konpromisoa proiektu hau garatzen jarraitzeko, hurrengo edizioak egiten jarraitzeko, izan ere jalaizten hasiko gara hurrengo edizio 2023-2024ko edizioan lan egiten, eta nahiko genukena da proiektu hau denborarekin handitzen joatea, bai herri eta bai eragile edo administrazio gehiago parte hartzea gurekin batera, eta Euskal Herri mailan bultzada handi bat ematea euskarazko kulturari. Javi Asurmendi udalbiltzako lehendakaria, eskerrik asko Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Benetan mila esker zuei eta hurrengora arte. Hurrengora arte, bai. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara solasaldiarekin. Gaurko Tania Arriaga eta Laura Mintegirekin. Orain arte. Musika saioa gu Lebak taldeaga Bergaratik, eta hemen aurkezten dugu gure Egikide diskoko bigarren singela, MM. Zabazazu ardura hitza izan gaitezen ume aurrera egin nahi baina ezin atzean gelditzeaz nazkatu naiz putzu sakonenetan ere sendoitzatuta ez diote errua inori botana arduren esklabua izatera basa nintzen espalde aurrera egin nahi baina ezin atzean gelditzeaz nazkatu naiz Zuzako denetan ez du horrelako nahi gaberik ematen
honetan ez du horrelako nahi gaberik ematen. Eta egunero lege solasaldiari helduko diogu eta gaurko solaskideak dira Tania Arriaga, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Eta Laura Mentegi, eguerdion, ongi etorri. Bueno, pentsioen erreforma gaur ere mintzagai, izan ere larun batean bete zituzten Bilboko kaleak, ez, pentsiodunak hortxe egon ziren, beti bezala, eskriba ministroaren dimisioa eskatzen alde batetik eta bestetik pentsio duin eta publikoak eskatzen, izan ere gaur Madrilen egun erabakigarria da, Moncloaren eta eragile sozialen artean adostasun batera heldu behar direlako, pentsioen erreformari hori buruz, eta proposamena mahai gainean dagoena da kotizazioak euneko 0,6an igotzea, horietatik gehiengoa euneko 0,4a enpresen gaine geldituko litzateke, eta bestelakoak norbanakoek hartuko lukete, baina patronalak ez du hori begi honez ikusten. Hala ere, guazen ikustera testu ingurua, Jara de Urretak emango digu xehetasunak. Espainiako gobernuak eta gizarteragileek pentsioen erreformari buruzko hitzordu erabakigarria dute gaur Madrilen. Berez azken eguna izan beharko luke, gaur bertan amaitzen baita, belaunaldi arteko ekitate mekanismoa adosteko jarri zuten epea, baina akordioa urrun dago oraindik. Inklusio, gizarte segurantza eta migrazio ministerioak kotizazio sozialak 10 urtez euneko 0,6 igotzea proposatu zuen azken bileran. Pentsio sistemak etorkizunean izan ditzakeen tentsioak arintzeko. Kotizazioak igotzeko proposamena ez du begi honez ikusten patronalak. Bien bitartean, sindikatuek ontzat eman dute kotizazio sozialak areagotzea baby boomaren etorkizuneko pentsioak bermatzeko. Hala, mekanismo berria 2027tik aurrera egongo da indarrean eta 2013ko erreformaren jasangarritasun faktorea ordezkatuko du. Hala baina, Jose Luis Escriba, ministroaren hitzetan planteamendu horrek ez du pentsioak inolaz ere murrizten. Hortxe beraz informazioa, hainbat erpin dituen gaia, baina hasteko pentsioak bermatzeko itzulapiko hori betetzeko asmoz, kotizazioak igotzea proposamena dago mahai gainean. Patronala dago bestalde presionatzen, ez da, horrekin ados ez dagoelako. Nola ikusten duzu zuek egoera? Bueno, lehenik eta behin esan behar da, pentsionistek daramaten borroka eredugarria dela. Nik hortik hasi nahi nuke, amaierarako uzten dugu beti, eta berai entzutea baino ez dago ikusteko oso kostienteak direla egiten ari diren borroka, agian beraientzat izango dela, baina batez ere hurrengoentzat. Eta beraiek buruan dauzkate beraien ondorengoak, hau da, seme-alabak eta ilobak. Eta beraz, meritu handikoa da, 3 urtean, ez dugu ahaztu behar nola hasi zen pentsionisten mobilizazioa, 2018an, Fatima Baez ministra zenean, enplegu eta seguritate sozialeko ministra, gutuna bidali zien pentsionistei esanez 125 igoko zietela pentsioa. Gure ama ez dut inoiz haserre ikusi bizitza osoan, eta egun horreta izan zen bere bizitza osoan haserre ikusi nuen egunean. Haserre, hain zuzen ere, iraina, mespretxua izan zelako. Eta ez dago deretzorik nola izan diren tratatuak. 3 urte hauetan, batez ere Euskal Herriko pentsionistak, astelenero, eramaten ari dira ikaragarrizko borroka eredugarria. Eta nola amaitu da Fatima Baez ministra hura? Ministerioa utzi eta urte betera sartu zen COen aholkulari, administrazio kontseiluan, eta hilabete batzu beranduago farmazeutika baten aholkulari. Hada, ministerio utzi eta urte betera. Lotsagarria. Nik noizbait esan dut, hezkuntza sistema ez dute ikasleek ordaintzen, eta osakidetza ez dute gaixoek ordaintzen. Orduan, agian
txipa aldatu behar dugu eta pentsatu behar dugu pentsioak ez dituztela aktiboan daude langileek ordaindu behar. Aurrekontuetatik etorri behar du diru hori. Hezkuntzarako eta osasunerako datorren moduan. Orduan, ez dut txartu ikusten gehitzea pentsioaren kutxa, kutsi beharko litzateke nola, ez hor matizak daude, baina agian ez da izan behar iturri bakarra. Tania, ados zaude horrekin? Jakina, bai, gainera zera testu inguru zoragarria plazaratu digu Laurak, oso lagungarria niretzat hor galtzen naiz, baina bai, niri igual bitxia egiten zaidana da entzutea gainera patronala dagoela kontra. Eta pixkatxo bat irakurtzen baduzu, ikusten duzu, 1.000 euroko soldata izan ezkero, eginen duten igoerarekin 5 euro gehiago ordaindu beharko ditugula. Eta ni presnengoke pixkatxoa gehiago ordaintzeko, ez dakiz, baina gauzak puntu hortara eramaten dituzunean, eta esaten duzunean, 1.000 euro kobratzen duen persona batek gainera, 8 ordu edo gehiago lan egiteagatik, soilik 1.000 euro kobratzen ditu. Gaur egun, prezioa daude moduan. Eta gainera, berak ordaindu behar ditu 5 gehiago, eta patronalak esaten du ezetz, gehiago ordaindu behar duela, haiek ordainduko ez dutelakoz. Bueno, iruditzen zait, lotxagarria. Gauzak horrela ikusita, esan dut, musikila entzuten duzu, melodia entzuten duzu, eta esan dezakezu. Bueno, pues bai, bat nator. Zergatik ez, guztio pixkatxo bat jarriko dugu. Baina gero pixkatxo bat gehiago harakatzen baduzu, iruditzen zaidala iraina ere bai. Eta bat nator Laurarekin, diru hori jarri beharko luketela, edo enpresa handiek, hortik ateratzen dute, ikusi zen olako etekinak ateratzen dituzten, adibidez, energia enpresek, ateratzen dituzten dirutza horietatik pixkatxo bat eman dezatela. Azkenean hori ateratzen dute, langileak hor dituztelakoz, eta gu hor gaudelakoz. Ez dakit, hola ikusten dut nik. Izan ere horrelako erreformak adosten direnean, patronala bera negoziazio horretan egoteak zer suposatzen du, ez? Langileentzako akordio bat lortzeko oztopoa izango da? Ezke batzutan enpresariek uste dute enpresa dela kapitala. Eta karo, hemen berriro errekuperatu behar dugu marxismotik ikasi genuena, eta enpresak ipintzen du kapitala, baina gero plusbalia ikaragarria hartzen du eta plusbalia sortzen dute langileek. Hau da, fabrika bat, enpresa bat ez dira lau horma. Eraikinak ez dututik ere balio espadago norbait, lan egiten hor, plusbalia lortzeko. Hau da, dirua sortzeko, dirua langileek sortzen dute. Baina gero ez da berdin banatzen beraiek zorrarazten duten aberastasuna, eta gero beraiek jaso egiten dutena ordainean. Hor, desekilibrio badago, hain zuzen ere, gero kapital ipini duenak uste duelako hori dala benetan enpresa, eta ez dago enpresarik langilerik gabe. Orduan, nahiko iraingarria da ikustea nola kapitala dagoen beti kesaka beraien irabazien gainean, ez da beraien soldataren gainean, ez, soldata ez da ikutzen. Beraien daukaten irabazia hori finko dago. Hondakinen gainean edo plusbaliaren gainean jartzen denean ordainketa gehigarri bat. Eta azarratu egiten dira. Hau da, poltsikoa ikutu gabe ere, ez planteatzen denean soberakinatik hartu behar dela edo jarri behar dutela gehiago, orduan azaldatu egiten dira. Bueno, nik uste dut inoiz baino gehiago justifikatuta daudela grebak. Egia da, ez daukatela prensa ona, egia da, batzuetan ez da lasmatu eta sindikatuek buelta bat eman barko diete nola antolatu, baina ezinbestekoak dira. Ezinbestekoak dira, ze hori da langilek daukaten tresna bakarra. Bai, aipatzen ari zarete, ez da, nolabait eskema aldatu beharko litzatekeela, aurrekontutatik edo bestelako modu bat bilatzea, pentsioak ordaindu ahal izateko eta ez orain arteko eskema jarraituta, izan ere eskema honek baditu gabezia batzuk ere, ez da, eta horretara bideratuta ikusten dugu lan duinik gabe, pentsio duinik ere ez dagoela, ez, prekarietatea dagoela gaur egungo gizartearen lanaren muinean.
nolabait ezatearren. Bai, nik batzutan planteatzen dut nire kasua esate baterako, ez? Hemendik urte batzuen buruan, bueno, pues ja, espero dut jubilatzea, eta ikusten dut nolakoa izan den ere bizitza laborala, eta esate baterako nik Frantzian kotizatu dut eta baita Estatu Batuetan ere. Hori nora doa. Horretaz gain, bekarioa ere bai izan naiz urtetan. Horrekin zer gertatzen da? Ze ikusten duzu orain ere bizitza laborala eta oso motza da. Kontutan hartzen, esan dut agertzen ez delakoz, ez atzerrian lan egindakoa, ez da bekaria gisa egindako lana ere. Orduan, esaten ari direna da, 15 urtetik, okerrezpa naiz, 25 urteko kotizazioak ikusiko dituztela, 27 urtekoak, antza denez, historikoki alako mugimenduak egin dituztenean, beti langilearen edo jubilatuaren kalterako izan da, pentsa, gainera zure bizitza laborala behar bezala agertzen ez bada sisteman. Eta ez dakit nola konponduko duten hori. Esan nahi dut, orain dagoen gobernuak behintzat pentsatzen dut ikusteko asmoa, esan dut, gauzak ongi edo ikusteko asmoa izan dezaketela. Baina ziurrenik zera gero datozenek ez da begiratu ere ginen. Esanen dute 27 urte eta hemen hau eta hau ez baduzu, hor konpon Mari Anton. Pribatua erdezakezu. Horixe, ez, geroz eta zailagoa dirudi, ez, berme bate izatea, erretiroa hartzeko, eraduin batean, eta horrek, edo horrelako mezuek, bestaldera begiratzera jartzen gaituzte, ez, geroz eta jende gehiagok erabakitzen duela, pentsio pribatuetara jotzea, ez. Hori iruzurri ikaragarria da, ez, hau da, hori da pizkat mentalizatzen joteko jendea, publikotik ez dela etorriko, eta orduan edo pribatura jotzen dozu edo akabo. Eta inondik inora ezin da onartu hori. Hau da, hain zuzen ere, lehen aipatu badut pentsionisten borroka eredugarria dela, horregatik da eredugarria. Beraiek defendatu egiten dutelako, bizitza osoan egon direla lanean, eta badute eskubidea publikotik jasotzeko. Gainera, problema da nola bete pentsioen kutxa gaur egun dauden kontratu kaskarrekin. Hau da, gehienak behin-behinekoak dira kontratuak. Igo egin dira 7 egunetik berako kontratuak. Badaude ordu batzutako kontratuak. Nik ezagutzen dut jendea gela osoa enpapelatu dezakena kontratu temporalekin. Eta gainera egiten diren kontratu temporal horiek 60%an dira rekontratuak. Hau da, berriz kontratatu egiten da aurretik kontratatuta egon den pertsona. Beraz, temporala egiten zaio bata bestearen gainean. Eta denetarik dauzkagu oso kontratu txikiak eta segun gutxikoak, horiek oso gutxi kotizatzen dute. Orduan, kotizazio horiekin nekez beteko dugu pentsioen kutxa, ez da posible. Orduan, dana da, borobil zoroa, ez? Hau da, ez bada lanik kondizio honean egiten, ez da betetzen kutxa, kutxa ez bada betetzen gero ezin dira bermatu pentsioak, eta gero, hirugarren hanka, zoramen honetan daukagu politika fiskala. Hau da, hemen nor dago harrapatuta fiskalitatean nominapekoa, baina nomina bat ez daukana, hau da, enpresariak edo profesioa libreak edo, horietan dagoen iruzur kopurua ikaragarri handia da. Orduan, nork ipiniko dio kaskabelakatuari, nora ausartuko da benetan heltzen gai horri fiskalitateari? Supuestamente ezkerreko gobernu batek, baina ikusteko dago hori, ez? Izan ere behin eta berriro esaten dute, ez dagoela diru nahikorik pentsio guztiak ordaintzeko, ez? Eta horregaitik datoze horrelako erreformak, baina Laurak esaten duen bezalazte, bestelako, ez dakit, egitasmo batzuen bidez, lortu
zitzakeen, diru hori lortzea, ez dakit borondate falta da, erabaki politikoak dira, nola ikusten duzu, zein hausnarketa egingo zenuke? Bueno, nik uste dut hor badagoela orain martxan, behintzat hemen Bizkaian edo EAen, Bizkaian eta Gipuzkoan eta Araban uste dut dela, martxan jarri nahi duten sistema bat, ez da autonomo eta enpresari txikiei jarriko diet bat, ez dakiz izena duen, ez duzu halakorik entzun. Zera hori negozio txikietan jarriko dituzte halako ordenagailu txiki batzuk eta fakturatzen duten guzia hori dana joanen da segituan ogasunera. Ezta? Bueno, niri ongi iruditzen zait. Ezta, gardentasuna eta sartzen dana, hor esaten duzu jaso duzula eta jaka. Horrekin pixkatxo bat igoko da, ederki, baina eske gero badugu Petronor. Ja, limite guztitatik ateratzen diren ez dakit, monstruak. Eta iruditzen zait oso garrantzitsua ere bai, horri begiratzea, horri heltzea, eta esatea, bueno, ez dakit zenbat baino gehiagoko etekina ateratzen duten makroenpresa hauek, hemen ordaindu beharko dute, 125, esate baterako, edo ez dakit zenbat ordaintzen duten orain, Iberdrolak 100%. Iberdrolak 100%. Hoxe, esate baterako hortik. Eta hortik bai etortzen dela dirua, hortik bai halako batean baduela zera eragin handiak gizartean, eta bestea dira partxe txikiak, eta ez dago gaizki, ez dut esaten hori egin behar ez denik, baina hor duzu, ez dakit, beste dimensio bateko diru iturria. Diru iturria, lehen Laurak esan duen moduan, langileak daudelakoz, salmenta daudelakoz, erosketa daudelakoz, osea, beste sistema hori guzia. Orduan, hori nola egin? Bueno, gobernua. Lehen aipatu dudanean gobernuarena, bai. Baina, klaro, hementxe gure gobernutxoa izanen bagenu, ez da, oraindik eta hobeki. Ez da, hori izan litzateke zoragarria, behintzat hemen kudeatuko genukelakoz diru sarrerak, irteerak, eta ez halako kontzertu ekonomikoekin daudenean, beti ere zainea zenbatean ordaindu behar dugun, edo hoxe, polita izan litzateke. Prekarietateari buruz hitz egin dugu, baita ere aldi baterako kontratuei buruz, eta honekin lotuta, asteburuan zehar, lanpostu publikoei dagokionean, lanpostu berean 5 urtez egondako langileak finko egiteko akordioa lortu dute Madrilen, eta horixe, itunaren arabera lanpostu publiko batean 5 urte baino gehiago daraman norbaitek finko izatera pasatuko lirateke oposizio batera aurkeztu behar izan gabe. Eta horixe, Hego Euskal Herrian 70.000 langilei eragingo liokeen akordioa izango litzateke. Entzun dizagun, hala ere, lehenik eta behin, ELA eta LAB sindikatuko ordezkariek esaten dutena honi buruz, akordio honi buruzko balorazioa eginez. Gure ustez, neurri hori ez nahikoa da, eta sektori batzuetan ez da guztiz eraginkorra izango. Jakin badakigulako, persona hauek, behin-behineko tasunean dauden persona hauek, plaza bat baino gehiagotan egoten direla, normalean mugikortasuna badagoela, adibidez hezkuntzan, irakasle interinoak 5 urte baino gehiago ez dira plaza berberean egoten, adibide gisa. Beraz, uste dugu neurri partziala dela, eta sektore batzuetan ez dela guztiz eraginkorra izango. Ez duelako bermatzen, gaur egun, milaka eta milaka langile publiko behin-behinekon lanpostuen kontsolidazioa. Eta zergatik esaten dugu hori. Gaur, adibidez osasungintzan eta hezkuntzan, milaka eta milaka langile daude lanpostu estrukturala betetzen behin-behineko, baina ez etenik gabe. Horixe beraz sindikatuetatik esaten dutena, nola ikusten duzue zuek motz gelditzen da akordioa, behin-behinekotasuna ikusita, eta jakinda 5 urte horiek betetzeko zailtasunak daudela? Lehen Laurak esaten zuenaren arira, ezta, 11.000 kontratu txiki, 7 egunekoak, gaur zaude Santutxuko osasun zentruan, bihar zaude Zazpikaletakoan, etzi zaude ez dakinun, eta okerrezpa naiz esaten dutena, zenbait lanpostu
finko eginen dituztela, lanpostua, baina ez hor dauden persona lanean. Eta, bueno, antza denez, bai, justu gelditzen da. Gainera, okerrez panaiz, hau da, Europatik datorren gomendioa, ezta? Alantzun dut, Europatik datorrela, orduan, behin Europatik etorrita pentsatzen dut, izanen dela alako plan orokor bat Europaren dako, bueno, egin zezaketen pixkatxo bat gehiago ajustatu, eta ikusi benetan jende asko dagoela alde batetik bestera, eta badela garaia finkatzeko hori. Ez dut oso ongi ulertzen zergatik egin den horrela, ez dakit oso ongi ez da ere, Madrildik datorren, artista bat naiz ni, Madrildik datorren araua den, edo hemen EAen Eusko Jaurlaritzak doitu edo konpondu duen erabakia den, ez dakit. Nik uste dut orokorragoa dela, ze nahi zuzen ere, orain egona segun hauetan begiratzen, eta aurten, bakarrik 2021an, eta bakarrik lan ikuskaritzak bidalitako gutun batekin enpresetara lortu da 267.000 lanpostu egonkortzea. Ze abusuzko kontratuak egiten ari ziren hainbat enpresatan. Zuk esaten duzu moduan, Tania, egonkorrak diren lanpostuak betetzen dira langile ebentualekin. Eta hori iruzurra da. Lanpostu hori finkoa bada, orduan langile finkoa behar da horretarako, eta ez behin-behinean ibili langileak aldatzen, ez? Eta uste dut azkenengo 2 aste eta 82.000 direla egonkortu diren plazak. Zergatik, lan ikuskaritzak bidali dizkilako gutunak enpresei, esanez, hainbeste eta hainbeste langile daude behin-behinean, baina egonkorrak esan beharko lirateke, eta orduan, abizu horren ostean, enpresak 2 aukera dauzka, batetik egonkortzea edo kasurik ez egitea. Kasurik ez badu egiten, bigarren gutun batean, iragarri egiten zizkio, zigor modukoak, ez? Orduan, urte bakar batean, ia 300.000 lanpostu egonkortu dira. Baina atzerrena da, hori sektore pribatuan dela, 24%, hau da, 4 kontratutik bat behin-behinekoa da, baina sektore publikoan portzentaia altuago da, 28% da. Orduan, horrek badauka delitua, sektore publikoan hain zuzen ere askoz gehiago dira egonkorrak diren lanpostuak, betetzen ari direnak langile ebentualekin. Eta orduan, problema zin da dirua, beti bezala. Hau da, pasatu egiten duzunean kontratu bat behin-behinekotik finkora, presupuestoa igo egiten da izugarri. Karo, beste gauza batzutarako badago dirua. Horretarako ez da eztabaidatzen. Baina langile lanpostuak egonkortzeko ez. Eta hor egin behar da presioa, ez? Gero, aparte, unibertsitatean ekitugun kasua, nik bizitzazoa daramat unibertsitatean, ez dut esango zenbat urte, baina nire lankide asko egon dira 20, 25, 30 urte, urtero sinatzen kontratua. PNN-ena. Hori izan zen oso borroka luzea, aurrera eraman zena eta irabazi zen borroka, ez? Baina 25 urtez urtero sinatzen kontrato bera lanpostu berbererako. Unibertsitatea diferentea da eta ezin da egin automatikoki hori, ezin dira irakaslea txikiak agregatu bihurtu besterik gabe, baina hor ere badago ebentualitate kopuru handia eta konpondu beharrekoa. Aipatu duzu, ezta, hezkuntzan eta osasungintzan ematen dela behin-behinekotasun hau gehien bat eta dirudienez eta ondo azaldu duzuenez, akordio hau motz gelditzen dela horri heltzeko. Minutu batzuk falta zaizkigu, bakarrik solasaldiarekin amaitzeko, baina harin batean mintzate komentatuko dugu, ezta, asteburuan zehar, Marsfem jardunaldiak egin baitira, onlineko edizioa izan da, marxismo-feminismoari buruzko nazioarteko konferentziak eta bertan parte hartu dute izen handiko pentsalari asko, ez? Eta besteak beste, gai mardurak jorratu dituzte, esaterako patriarkatu eta kapitalismoaren arteko harreman hori, generoa, klasea, baita ere arrazismoa, zenolako garrantzia hartzen dute horrelako jardunaldiek, harin batean? Nik pena dut joan ez naizilako, baina iruditzen zait beharrezkoak direla.
egia esan behar badizut. Are gehiago, beti ziurrenik izan dira oso beharrezkoak, baina orain momentuan, bizi dugun momentu arraroa, ez dakit bildurrak inguruan ditugu, badago alako, ez dakit iruditzen zait, iritzi publikoa ni barne gaudela erabat deskolokatuak, pandemia dela, aldaketa klimatikoa dela, ez dakit, ematen du dana ezberdina izanen dela, izanen dela alako paradigma aldaketa, eta ongi dago berriz ere pixkat oinarritara jotzea, analisi, azkenean marxismoak behintzat niri ematen diana da analizirako lanabesak, nahi nuke gehiago izan, pixkatxo bat, eta iruditzen zait, badala lurra hartzea, ez da? Hemen gaude, azterketa egin dezagun, azter dezagun duguna, eta gainera horri txertatzen badiozu feminismoa, badela analizirako azken urtetan erantzi zaion gehigarri superbeharrezkoa ere bai, bikaina intersekzionalitatea eta gauza hauek guztiak. Nik pena dut joan ez naizelakoz, baina txalotzen ditut. Amaitu behar dugu, hemen utzi behar dugu gaurko solasaldia, Laura Mintegi eta Tania Arriaga, eskerrik asko, beste ben gurean izateagatik. Eta jarraian eguneko albiste nagusia Carolina Suarez lankidaren eskutik. Ondo izan? Monday bera bera, Tuesday ergela, Wednesday epela, Thursday obea, Friday? Friday itzela! Black Friday honetan,